Egun hauetan, Eusko Legebiltzarreko hauteskunde kanpainan, hainbat partidu politikok, abiadura handiko trena, lotzagabekin, zer nola bultzatzen duten ikusirik, gaur hemen bildu gara argi eta ozen, AHT gelditzeko orain aldarrikatzeko. Ez dugu hormigoi politika ustela bideratzen duen hau bezalako proiektu faraonikorik nahi. Zeren, hainbat arrazoiren artean, AHT geratu ezean, behin eta berriz, alor desberdinetan jasatzen ari garen murrizketez ez gara libratuko. Eta bereziki, zerbitzu sozialetan, hezkuntzan eta osasungintzan. EAJ-PNV-ri dagokionean, Urkullu lehendakariaren ahotik, AHT lehentasun bat da eta ez du inork geldituko. Izan dugu entzurgai. Ez dugu ulertzen nola liteke Irekia eta orain Gipuzkoa bitartez herritarren parte hartzea bultzatzen egotea eta beraien hitzetan aipatutako jarrera inposatzailea izatea. Tenemos también unos llamamientos para las semanas siguientes. Este fin de semana mismo en Sarrico serán los terceros encuentros ecosocialistas internacionales y el 26 de octubre entregaremos la sentencia del Tribunal Permanente del Pueblo en el Parlamento Europeo, en Estrasburgo, en la cual la Unión Europea, Italia y Francia son condenados por violar los derechos básicos del pueblo en grandes proyectos inútiles e impuestos.